Batzarraren erdian, hitz egiteko gaitasuna eman zion, eta jaunak jakinduriaz eta adimenez bete zuen. Soineko ospetsua jantzi zion. Aleluia. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Jauna zuekin. Ongi etorriak, Zumaiako herriko seme-alaba guztiei, baita bestelako lagun eta ikusentzuleei, gaur Santelmoren festa ospatzen dugu, berez festa atzeatu egin da, urrira, baina gaur ere gogoan izango dugu Santelmo. Eta gogoan izango dugu gure egoera konkretuan, zailtasun konkretu hontan. Konbentzimentu batekin ekarriko dugu gogora Santelmo eta laguntza eskatuko diogu. Hainbeste itsasgizonek eta pertsonek gure aurretik izan zuten konbentzimentu batekin egingo dugu otoiz gaur. Bizitzan ezustekoak badaudela, ezbeharrak eta zailtasunak eta ekaitzak, baina gure barkuko, gure bizitzako barkua, lema, Jesus jaunak eramaten duela, hartzaionak. Konbentzimentu honekin hasi gaitezen Eukaristianen ospakizunean. Jesus jauna, zure ardiak ezagutzen dituzun hartzaiona, erruki jauna. Jesus jauna, ardia galduaren bila etxigabe zabiltzana, Kristo erruki. Jesus jauna, betiko biziko larri gurietara eramaten gaituzuna, erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zahaltsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizira. Haintza zeruetan jangoikoari, eta pakea lurrean haren gogoko gizakiei, hain handi eta eder zaitugulako gorazu. Gorespen zuri, auspezagur eskerrak zuri, jainko jauna zeruko errege, jangoiko aita guzti alduna, jauna seme bakar Jesu Kristo, jainko jauna, jainkoaren bildo txaitaren seme, zu kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna, zu kentzen dezu munduko pekatua, entzun gure deia, aitaren eskuinaldean jarririk zaudezu, erruki jauna, zu bakarrik santua, zu bakarrik jauna, zu bakarrik goigoikoa Jesu Kristo, Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argitan, amen. Egin dezagun otoitz. Jainko ahal guztidun beti erekoa, zeure Eliza santuaren irakasle egin zenuen Telmo santua, egizu, ark zure espirituaren argiaz irakatsi zuena sendo dadila gure bihotzean, eta zuk eman da, zaindari duguna izan dezagula babesle errukitsu zaitugun horren aurrean. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baida gizaldi eta gizaldietan. Apostoluen eginetatik. Egun haietan Pedro eta Joan askatu zituztenean, beren zenideengana itzuli ziren eta apaiz nagusiek eta zaharrek esandako guztia azaldu zieten. Hori entzutean, denek aho batez jangoikoari otoitz egin zioten. Jauna, zuk eginak dira zerua, lurra, itsasoa eta horietan diran gauza guztiak. Zuk esana duzu Espiritu Santuaren bidez, gure aita David zure zerbitzariaren ahoz. Atzerriek izkanbiaka zer diar dute. Herriek zer uste ustel ari dute. Lurreko erregeak jakintzen dira, elkartzen handizkiak batera,
jaunaren eta haren gantzutuaren kaltera. Hala gertatu da herri honetan. Herodes eta Pontzio Pilato elkartu egin dira gentilekin eta Israelgo herriekin, Jesus zure zerbitzaria santu eta zure gantzutuaren aurka, zure eskuak eta zure nahiak aldez aurretik erabakia zeukana betetzeko. Orain, jauna, begira nola zemaitzen gaituzten, eta emaiguzu zure zerbitzarioi kemena, zure hitza beldurrik gabe hotzegin dezagun. Eta zabal ezazu zure eskua, sendaketak, ezaugarriak eta mirariak egin ditzagun, Jesus zure zerbitzari santuaren izenean. Otoitza bukatu zutenean, dardar egin zuen bilduta zeuden lekuak. Espiritu Santuaz bete ziren guztiak, eta beldur gabe hotzegiten zuten Jaungoikoaren hitza. Jaunak esana, Eskerrak zuri, jauna. bai doatzu jauna, zuregana biltzen diren guztiak. Bai doatzu jauna, zuregana biltzen diren guztiak. Lurreko erregeak jaikitzen dira, elkartzen handizkiak batera, jaunaren eta arek gantzutuaren kaltera, eten ditzagun haien lokarriak, jaurti dezagun haien ustarria. Bai doatzu jauna, zuregana biltzen diren guztiak. Goian dagoen ura, han dago parrez. Jauna iseka ari zaie. Mintzo zaie gero berez azerrean eta izutzen ditu bere zuminean. Bai doatzu jauna, zuregana biltzen diren guztiak. Nik ezarri dut nire erregea, Zionen nire mendi santuan. Jaunaren erabakia hotzegingo dut, berak esan dit, nire semezera zu, nik zaitut gaur zu sortu. Bai doatzu jauna, zuregana biltzen diran guztiak. Eskaneri eta atzerriak emango nik ondare, lurbira osoa zure mugabe. Burdin zigorrez dituzu puskatuko, guztin eltzea bezala hautziko. Bai doatzu jauna, zuregana biltzen diran guztiak. Aleluia, Aleluia, Aleluia. Kristorekin berpiztu zeraten ezkero, zabiltzate goi ondasunen bila. Han bait dago Kristo, jainkoaren eskuinaldean jarririk. Aleluia, aleluia, aleluia. jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Jesukristoren evangelioa San Juanen liburutik. Aintza zuri jauna. Bazen farisearren artean Nikodemo izeneko gizon bat, judutarren lege gizonekoa. Etorri zen gauez Jesusen gana, eta esan zion, Rabi, badakigu Jaungoikoagandik etorritako irakaslea zarela. Inork ez bai dezakegin zuk egiten dezun ezaugarririk, Jaungoikoa ez badauka berekin. Jesusek erantzun zion, egiaz diozut, berriro jaiotzen ez denak, ezin ikusi dezake Jaungoikoaren erreinua. Nikodemok erantzun, nola jaio daiteke bat, zahartu ondoren? Zarrote daiteke amaren zabelean eta berriz jaio? Jesusek erantzun zion, egiaz diozut, uretik eta espiritutik jaiotzen ez denik, ez dezake zar Jaungoikoaren erreinuan. Aragitik aragia jaiotzen da, espiritutik espiritua. Ez harritu esan dizudalako, berriro jaio behar duzue. Haizeak nundik nahitik jotzen du, eta
entzuten duzu haren hotsa, baina zuk ez dakizu, ez nundik datorren, ez nora dijoan. Horrela da espiritutik jaiotzen den guztia. Aunak esana. San Telmo eguneko festa hontan, Jesus eta Nikodemon arteko elkarrizketa azaltzen zaigu. Zein da Nikodemo? Nikodemo farisear bada, familia onekoa, familia noblekoa, eta Sanedrinen kidea zan. Sanedrina zan judutarren buruzagien kontseilua. Sanedrinak adibidez epaitu zuen Jesus, heriotzera, kondenatu. Baina Nikodemo egizalea zan, gizon zintzoa zan. Adibidez, epaiketan, Jesusen kontrako epaiketan, beak Sanedrinean Jesus defendatu zuen. Gizon hona da, bere beldurrak ere baditu Nikodemok. Jesusen gana gauez joaten da, esaten digu Joanek. Zatik gauez Jesusen gana, agian beldurra daukalako. Agian judutarrek ze esango dioten, beldurra dauka. Jesusekin ikusten balin badiote. Edo agian Jesusen gana gauez joan da, gaua kaldera sakonenen momentua dalako askotan. Zer ikusten du Nikodemo Jesusengan? Rabi, badakigu jangoiko gandik etorritako irakaslea zerala. Inork ez bai dezakegin zuk egiten dituzun ezaugarriak. Maixu bat ikusten du Jesusengan. Ikusi du gauza ezaugarria handiak egiten ditula, jendei asko launtzen diola, eta esaten duzu jangoiko gandi zatoz. Maixu batzea, Jesus ez esaten dio, nola erantzuten dio, bere erantzuna oso arraroa da, hau esango dio. Egiaz diozut, berriro jaiotzen ez denak, ezin ikus dezake jangoikoaren erreinua. Imaginatu, pertsona bat etortzen zaizula, eta galdetzen dizula, aizuzu, zu berriz jaiozea inoiz? Zeren berriz jaiotzen ez balin bazea, ez dezu jangoikoren erreinua ikusiko. Zer pentsatuko genuke honen aurrean? Nik, normalki, pentsatuko nuke nola jaioko naiz berriro. Zer nahizu nere aman sabelea bueltatzea, nila nere urte ditut. Nola posible alda oitea berriz jaiotzea. Hoi da justu Nikodemok esango diona. Nikodemok plano naturalean pentsatzen nahi da, ez da posible berriz jaiotzea. Baina Jesusek beste gauza bat esan nahi du, beste planu batea eramaten du konbertsazioa. Ze esaten dio, egiaz diozut, esaten dio Jesusek. Gaizki ulertu diozu, Nikodemo, egiaz diozut. Uretik eta espiritutik jaiotzen ez denik, ez daitek esar jangoikoaren erreinuan. Uretik eta espiritutik jaiotzea. Guk seguraski hau badakigu, hizkuntza evangelikoan honek bataioari buruz hitz egiten du. Bataioa eta Espiritu Santuaz bizitzea, bataioa benetan bizitzea. Haizeak nun naiti jotzen du, eta entzuten duzuaren hotsa, baina ez dakizu ez nundik datorren, ez nora dijoan. Esaldi misteriotsua hau bai, zesan nahi du honekin Jesusek. Gaur,
Santelmon eguna ospatzen dugu, eta Pedro González, Santelmo, ezaguna da, Zumaiar guztiek edo askok ezagutuko duzue bere bizitzako anekdota hau, San Pedro Gonzálezena, bea behin, proiektua handi zituen, bere bizitzarako, eta ja, pertsona importantea, nahiko importantea, Pedro González diruduna, eta behin, prozesio antzeko batean zijola, bere zaldi gainean, bere jantzi dotoreekin, bere zaldiari, zeo zer gertatu zitzaion, nervioso jarri zan, eta alde inzon korrika, eta Pedro González lurrera erori zan, Santelmo. Lurrera erori zan, eta lokatzetan erori zan. Prozesio hortan dana, jendez beteta zeon, herriko jende normala, eta imaginatuko geanez, danak parrez kasi zian. Humilazio ikaragarri izan zan hau, Santelmontzako, humilazio handia. Eta hor konturatu zen, esaten dobeak, zer dan garrantzitsua bizitzan, eta zerrez. Ikusi zon nola mundu hontako fama, estima, nola bi segundutan alde iten don. Humilatua izan zen. Fijatu gaitezen, humilazio batetik zeatea zen. Zenbat jendei laundu zion gizon honek, Santelmok, bere bizitzan. Zenbat jendei lagundu zion bere bizitzan portu honea iristen. Bizitzan eta itsasontzi batean zoazenean, beti ona da norabidea argi izatea, norabidea zein dan jakitea. Baina itsasontzi batean ez ustekoak arauak dira, bestela galdetu itsas gizon bati, edo arrantzale bati, korronteak, haizeak, ekaitzak, tripulazioan jendek animok, indarrak, arazo teknikoak, bizitzan bezala, Zein da azken eguna edo azkeneko astea, guk uste genuen bezala joan izan dana, gure ideien arabera joan izan dana. Nahikoa da gure egoera ikustea, gure oraingo egoera ikustea. Guk planeatu genuena da, inoiz. Bizitzan, marinela ona zein da? Marinela ona da guzti hori, korrontek, haizek, arazo teknikok, bere probetxurako erabiltzen dakinak. Sukaldean berdin, zein da sukaldari ona? Sukaldari ona, zein da benetan sukaldari ona? Nik ingredientek eman eta errezeta jarraitzen dakina eta plater bat ona egiten dakina, ez nuke esango. Sukaldari ona zein da? Nun ezautzen da benetan sukaldari ona? Hozkaioa iriki, frigorifikoa iriki, eta aurkitzen donakin, aurkitzen dituen gauzakin, plater zoragarri bat eta on bat iten dakiena. Hoi da sukaldari ona, benetan. Ez egoera idealean plater zoragarri egiten dona, baizik eta bizitza normalean, errealitateko bizitzako ezusteko eta gabeziekin, soluzio kreatibo bat atatzen dakina, hoi da sukaldari ona. Eta hau da benetako artea, hauxe da, guk bizitzan danok norabide bat daukeu eta gauza ona da hau izatea. Baina gero, Espiritu Santuak guk espero ez genuen egoeratan jartzen gaitu. Hau da bataioa benetan bizitzea, hau da Espiritu Santuaren arabera benetan bizitzea, providentzian sinistea, Angoikoaren providentzian sinistea. Eta beti konbikzio batekin, gure barnean konbikzio bat dugula. Hauxe, ze ona izango dan Jangoikoa, zer ona dan gure Jangoikoa, egoera hontatik
zeo zer zoragarria atako dona, modu kreatiboan, gure jangoikoa oso kreatiboa da. Ez dakit nola, ez dakit noiz, eta ez dut ulertzen, baina ze hona dan gure jangoikoa, guztiontatik zeo zer zoragarria atako dona. Hauxe da Marinelek, 13. mendetik, egin dutena bere otoitzak Santelmorengan jarri dituztenean, bere zailtasunak eta ekaitzak santu honen eskuetan jarri dutenean. Eska dezaiegun jangoikoari eman diezagula fedea. Gu bizitzen ari garen zailtasun onerako, fedea da behar deuna. Fedea, gure jangoikoa, benetan, gure bizitza, portu honea eramango dola. Ondela izan bedi. Egi unotoitz gure jangoikoari Santelmoren bitartekotzaz. Gure otoitz honetan, Elizan hartzaintza lana ari duten Eliz zerbitzariak eduki nahi ditugu gogoan. Jesus hartzainona izan dezaten beren eredu herria gidatzen. Eska dezaiegun jaunari. Entzun arren jauna. Munduko herrien alde, gure herriaren alde, benetako bakea eta solidaritatea ugaldu daitezen, eta guztien duintasuna bila dezagun. Eska dezaiegun jaunari. Entzun arren jauna. Santelmo patroi eta zaindaritza dugun guztion alde. Zaminetan eta ezinez bizi diren guztien alde. Gure herriko gaixoen alde. Pasko biztuera topa dezaten beren bizitzako zailtasunetan. Eska dezaiegun jaunari. Entzun arren jauna. Piztueraren itxaropenean hil diren gure zenide eta dizkiden alde. Jainkoak bakezko atxedena eman dezaiete. Eska dezaiegun jaunari. Entzun arren jauna. Entzun bihotzonez jauna, deika duzun zure herriari. Zuk argiturik eskatu dizuna, lehenbailen iritsi dezan zure esku zabaletik. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Bedeinkatu azu jauna zerulurren jangoikoa, zure eskuzabaletik hartu dugu, orain ekarri dizugun ogi hau, lurraren indarrak eta gizakiaren lanak sortua, hau egingo zaigu biziaren ogi. Bedeinkatu azu jauna zerulurren jangoikoa, zure eskuzabaletik hartu dugu, orain ekarri dizugun ardo hau, mahatxondoaren indarrak eta gizakiaren lanak sortua, hau egingo zaigu betiko zorionaren edari. Senideok, egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jainkoari eskaintzerakoan. Atsegin bekizu oi jainko, Telmo irakasle santuaren jaia ospatzean, pozik eskaintzen dizugun sakrifizioa, ura eragile dugula, geuk ere zure goresle izan nahi bai dugu bete-betean, Jesukristo gure jaunaren bitartez.
jauna zuekin. Gora bihotzak. Eskerrak jangoiko gure jaunari. Egoki da baita zuzen bidezko eta salbagarri, non nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna. Aita guztit santu, jainko ahal guztidun beti horri, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Zeure santuen fede aitormen ederraz, indar berria ematen diozu beti zeure elizari, eta argiro erakusten guri zeure maitasuna. Zure salbamen asmoa gugan bete dadin, santuen jarraibide ederrak eragiten digu, eta haien otoitzak laguntzen. Horregatik guk ere, aingeruta santu guztiekin batean, goresten zaitugu jauna, poz betean esanez. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna. Zerulurrak beterik dauzka, osana zeru goienetan. Bedeinkatua jaunaren izenean datorrena, osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu, ogi ardo hauek, zeure espiritua isuriz. Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol, egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean, eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen, eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan, kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik, jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbabenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako, eta palki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora, Francisco gure aita santuarekin, eta Jose Ignacio gure gotzaiarekin, eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean izango gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak, eta hildako guztiak. Arritzazu zeure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren, gu guztio betiko bizia iritsi dezagun, jainkoaren ama Maria Virginia doatzuarekin, haren zenar Jose Santuerekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure aldizkide izan diren santuekin. Haiekin batean gore zaitzagun, Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainko aita alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta irakatxiari jarraituz, beldur gabe esan dezagun. Gure aita, zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinoa. Egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak,
guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero. Ez gaitzazu utzi tentaldien erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, pekatua eta eriotza garaitu dituzuna, piztu zinenean, apostoluen artean agertu, eta pakea gurra egin zenien. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu Elizari pakea, eman batasuna errege bizi baitzera, gizaldi eta gizaldietan. Jaunaren pakea beti zuekin. Jangoikoaren bildotxa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, emai guzu pakea. Ona hemen jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatua kentzen duena. Zoriontsuak, jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez nahi zinor, zu nere etxean sartzeko, baina esazu hitz bat eta sendatuko naiz. Kristoren gorputza. Kristoren odona. Hauxe da, etxe zain leiala eta zentzuduna, jaunak bere orduan, behar den janaria banatzeko, morroien buru ipini duena. Aleluia. Kristoren gorputza. Onartzerik ezin dezuenentzako, komunio espirituala egingo dugu. Sinesten dut Jesus jauna, egiaz presente zaudela, zeruan bezala, aldareko sakramentu santuan. Gauza guztien gainetik, maite zaitut, eta zu hartzeko gogotsu nago, baina une hontan, sakramentueran hartu ezin bazaitut ere, zatoz nere bihotzera, eta egiaz hartu bazintut bezala besarkatzen zaitut, eta oso-osorik bat egiten dut zurekin, jauna, ez nadila sekula, zu gandik urrundu. Amen.
Egin dezagun otoitz. Kristo eman diguzu jauna, ogi bizi emaie. Egizu, Telmo santuaren jaia ospatzean, Kristo irakasle dugularik, ezagut dezagula, zure egia eta maitasunez bizi. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Zumaia Arroi, egun hona izan, ondo bukatu Santelmoren festa hau, eta guztiontzat jarri dezagun orain gure bizia, gure etorkizuna, gure itxaropena jaunarengan. Edinkapenen ondoren Santelmo martxa entzungo dugu, Eko plazaren eskutik. Jauna zuekin. Bedeinka zaitzatela jangoiko alguztidunak, aitak eta semeak, eta Espiritu Santuak. Zoazte jaunaren pakean. Eskerrak jangoikoari. Azkara zulotzen ez dauka.